Da hartzea ematea da astebete baino ez da geratzen Durangoko azokak ateak zabaltzeko eta gu ari gara dagoeneko motorrak berotzen eta gaur 3 proposamen oso desberdin aurkeztuko dizkizuegu. Eta lehenbizikoak Itanoarekin du zerikusia Kristina bertsolaria eta irakaslea da eta Ritxi itzultzailea. Biek herrigintzan dihardute euskara sustatzen Durangoko azokan ikadromoa antolatu dute. Biba Itanoa. Beraz, gurekin dira Kristina Mardaras eta Ritxi Lizartza. Kaixo, bikote. Arratsaldeon, Kristina eta Ritxi. Arratsaldeon. Ongi etorri. Hartu lasai. Jarriko aiz. Esei lasai. Aizue bikote, zuen ustez, zein da zuek euskaragintzarekin, euskalgintzarekin nahi baduzue, daukazuen lotura? Bueno, eu hasikoa zen, neu hasiko nok. Baziok bertsolari bati galdetzea euskalgintzarekin ze lotura duen. Hatze Eta galdera, zangorik ni euskaraz Hatze bizi galdera, nauk eta ze galdera klase da hoi. Nik nahi honikek erantzun ze harreman daukadan erderekin, ez da? Adibidez? Baina bizi euskaraz bizi gaituk eta orduan saiatzen gaitu gure inguruan jende euskaraz bizi dadin hortako proiektuak sortzen. Tamalez, euskalgintzan ibili beharra zeukagu, gure herria ez delako euskalduna oso. Eta orduan, ni bintzet aritzenok behar esan ikusten dudan lekuetan nire lana eskintzen edo dana alakoa. Eta batzutan herriko liburutegiakin kolaboratzen ibilten auk. Bertsolaritzaren munduan nire eman dizkiat pauso batzuk. Eta, bueno, orain ikadromoa, ez? Ondo asmatu dira, lehen rokodromoa esan ziotan. Ikadromoa. Bietan ere ariketa egin behar, ez da, igotzeko. Hori duk, bai. Oain ari gaituk, ikadromo bat antolatzen, azokarekin batera. Itanoa zer da zuentzat? Ritxi, agian zure gandik hasita. Nik ikaingo inatiri, netzako den harremanak izateko beste modu bat. Batzutan ematen din Itanoari eman zaizkiola balio negatiboak, neskai etzela egin behar ze, etxeko kankabluari ingo zioagoika, baina neska politioni eta txiki nero ingo dioika. Eta orduan, jartzen dizkinagu Itanoan, hizkuntza arlo bati ez dagozkion karga soziologikoak eta beste batzuk, eta niretzako den azken batean harremanak eukitzeko modu natural bat. Antzekoekin, kidekoekin eta arrunta. Gero bazeko gaizki hitz egiteko beldur bat ere, ez da? Nik etzekiat ondo hitz egiten, gaizki hitz egingo dut, beldur hori eta beldur horregatik atzendu ere egiten da behar bada jendea, ez da, Kristina? Hombre, a ber, normal edo normaltasunez espadok egiten, zeo zer, enbiuan momentuen dudak sartzen dozak, eta gero, landu gabe deko nabe, ez dauk eskolan ikasiteko, etxetik ikasiteko, eta etxeketik ikasitekoek esaleke gitxi hau balizu da bela, ez? Horiok gure buruen sartu dozkoen arazo bat. Baina, eiken jakin baixakiuk, eta eiken dakigun eiken ju hau, dakigun moduen. Eta bat ematek esaten baixo, hori txarto dauela, bai, akatzak eukingo izuz, baina holan komuniketan gozak. Gure hartien txikiten danok egiten genduan ize, neska batzuk edo kendut, eta zehareri amaketxien esan da hori itxusize da, hori motza da, ez eixu olanein edo Elixak eukin da benerakin ez. Mutileri bakien itxi igual, baina neskari galerazi guk hori eukin genduan gure kuadrilan. Eta alan galduok neskana, ze askoz gehiago galduok mutilin aina, mutilek entzuten dozak, berbetan neuren artien, baina neskak gitxi hau. Eta nik uste joat arazu hor dauela, ez? Eta nola sortu da Durangoko azokaren ingurumari horretan ikadromoa sortzeko aukera? Bueno, orain gutxi, orain urte bete, elkartu gintunan zean oinatin lehenengo ikatopaketa egiteko. Euskal Herri osoko 80 eragile, hortik sortu den talde bat zirika izena jarri duguna, tartean atxea daukana zirika edo, eta horren lehenengo ekimena izan den, pixka bat Durango aldeko jende honi esker, Durangoko azokan barruan, landako ikastetxean, larun batean, hilaren 7an, 4:00 6 laurden gutxita, praktikotzeko aukera izatea. Zertarako? Hain zuzen ere, galbidean omen dago, itxusia omen da, eta elkartu gaituk, dagoeneko izena manda zaudek 40 lagun,
eta espero dinago izatea 125, 150 etzikinat, baina entzungo dizkinagu kolore guztitako itanoak. Orduan, polita izango den zemintzodromo forma bat eman da, egongo gaitun, 4 pertsona maiko eta 3 jungo gaitun aldatzen. Eta orduan, bertarretuko den pertsona bakoitzak entzungo izkin 9 itano eredu desberdin. Eta uste inat hori politia dela, benetan erakusteko existitzen dela, erabiltzen dela, ondo pasatzeko ere badala, lagun arteko izkera dela, eta merezi dula nola gaitere hortan jardutea. Justu gaur Danele Sarriogartek idatzi Ritxi berrian bere iritzi zutabean honi buruz ez da jartzeik anaidiera izenburua jarri ziok eta kontatzeik maila bereko bi zitxaudeala eta antolatzaile batek ez hurbiltzen degenean bikote horren gana, Danelerek eta beste atzekiat gizonezkoa behintzat. Gizonezkoari ito mentziok zuzenian ez toka eta behai zuka ez da. Eta orduan hor anaidiera bera ez aitukela sustatzen oharkabean ez da. Horren oharkabean zenbat ez olako jasan izan dizkiaun guk berso munduan ere baina ikusteiat emakumezko bersoarekin oaintxe hasi naizela noka izketan. Egia den, Kristina igual, nik ere ire iteinat, eta bategoen pentsatzezagenan ez, zea den ez da, beha baino zarragoa dan emakume bat ika ez. Orduan, etzegin jate, ikdanak initen? Bai, gaztetan, nire familiako nausizeri ez. Baina adinean hurbiltzen joan garen neurrian, nik ere, 76 urte dizkinat, eta osabak eta baseuskanat 85-koak, hoiekin ematen joan hurbildu ingarala adinean, ez dagoela inbeste distantzia, eta orduen horrekin be ika egiten hasi non, beurek niri ika. Lehen ez, lehen gazteagoak zaharrago eri ez, baina beste alde batera, adibidez, gure bertso eskolako, Izorretako bertso eskolako gaztiek, eredu bat bilaben, norbait bilaben ika egiteko, ze euren artin etxeukinan oiturari praktikatzeko. Eta niri galdetu ustinan, hiri ika egiteko posibilidadari baixeku neu, edo baimeni baixeku neu, eta bai, bilaben, nagusizek espaixaben egiten, ezin don transmisiorik egin. Orduen, adostasunera ailegau eskero, edo zeinekin egin leken ita. Gizartia aldatu, inon ez don lehenko gizartie. Lehen nagusi bateri ikaitie pekatu esunan. Gaur pekatu ez don ez iztitzen. Ezakin hau. Horrek esan nahi din nire ez, ja adinen goran joala, bilok jagola hasi gaitun da. Ondo zion, ulertu inat. Bia gazti adostasunera eltzie garrantzitzu edon. Dolan, aukera emoten dutzen gazteago bati behiri ikaiteko. Guk egin jun hau, gaztiek eta zarren arte. Ritxi, esan duk 40 lagunek izena eman dutela, abenduaren 7an izango dela arratsaldeko 6 gutxita. Nori zegok zuzendua? Zeinek emango dik edo, zeinek eman behar dik izena hor? Edo zeinek. Nahi genikek gazte jendea hurbiltzea, nahi genikek neskak bereziki hurbiltzea, baina mutilak ere bainoski, batez ere, gazten artean ere erabiltzen dela erakusteko, eta noka ere, bai gizonezko, bai emakumezko, badakitela erakusteko. Modua, nola, bi aukera zeudek izena emateko. Batadek, hautsak.eusen sartu, eta hor sartu bezan laizter, bertan zeok izena emateko aukera, galdetegi baten bidez, eta bestela, beste jende batentzat nahi badute telefonoz deitu, 934-12-17-65, 12-17-65 dituta, Gipuzkoakoa, bai? Eta pentsatzen diat horrekin nahiko dela, baina gure asmoadek erakustea, esan bezala, kolore guztitako itanok, eta ondo pasatzea. Biziri dagoela, ondo pasatu batez ere helburu hori duk, eta tokia zoragarria duk, Durango egun batzuetan Euskaldun du egin dok guztiz, eta horren barruan itanoa sartzea dok gozada bat. Gero gainera, aurten etorriko ez direnak, rokodromora, barriro esan joat, ikadromora, aurten etorriko ez direnak ikadromora, gitxiendik entzunengo jabek, eta gitxiendik aukera ikusiko jabek. Nik animatzen joaz, ez dienak etorriko, ikastaruetan apuntetara, berreskuratu, batez ere emakumiek berreskuratu behar dabela beren noka tratamentu hori, eta batez ere gazteentzako
Ze izkere informala dela esaten jo, hau, konfiantzazkoe, bizile, norentzako dok informala erabiltzeko egokize, gaztintzat. Gukor esperantza, nire intzat esperantza eta ilusio handizekoak emakumezkoa ausartuko dela, ahaldundu ingo dela gehiago nokaren erabilerarekin, eta gazte jentie, izkera informal baten. Eta dakigunatik gehiago ditu gizen ematen emakumezkoak gizonezkoak. Bai, no, beira. Positiboa. Bai. Seinale ona. Bai, seinale ona. Oso ekimen interesgarria, bikote, mila esker benetan.